1927ko apirilaren 27an, Gernikako bombardaketa lazgarriaren hurrengo egunean, hainbat burukide abertzale, Juan de Ajuriagerra buru zutela, Sukarrietako hilerrian bildu ziren, Sabino Aranaren gorpuzkiak obitik ateratzeko. Tropa frankistek etengabeko aurreratzean hilobia profanatu etzezaten. Frankistei aztarna galarazteko asmoz, gorpuzkiak Nafarroa behereko Ibarre herrira eraman zituztela sinetxarazi zuten, Garikoitzeko San Miguel doatxuaren jaiotetxera. Baina gorpuzki gutxi batzuk baino ez ziren heldu, gero Lurdesetik gertu betarramen dagoen santutegira eraman zituztenak, Jesusen bihotzaren kongregazioaren egoitzara. Sabino Aranaren gorpuzki gehienak ez dira sekula Bizkaitik irten, Sainz de Tarramona familiaren panteoian ehortzi zituzten, Zailako hilerrian, Herrera auzoan. Sabino Aranaren erlikiak gordetzeko kezkak, batez ere gerra zibilaren egoera zailean, agerian uzten du pertsonaiaren garrantzia. Erdi klandestinitatean, lehenengo ikurrina diseinatu zuen. EAJ sortu eta bere aberriko hizkuntza ikasi zuen Bilboko inguru erdaldunean. Handik gutxira, Euskara modernoaren sustatzaile nagusienetako bat bihurtu zen. Bi munduren artean bizi zen, bata baserriko bizimodu tradizionala eta bestea bizimodu industriala, Ibai Zabalen itsasadarraren alde bietan indartsu sortzen ari zen mundu berria. Egunkariak sortu eta porrot egin zuen. Euskal nazioaren kontzientzia berpizteko borrokatu zen eta kartzela zigorra jarri zioten. Eta azkenik, Nikole izeneko baserritar batekin maitemindu zen, burgesia txikiaren gizartearau guztiak hautsiz. Ziur asko jende gutxik jakingo du gaur egun Abando lorategiko Sabinoren estatuaren albotik igarotzean, 20. mendeko Euskal Herrian eraginik handiena izan zuen pertsonaia dela. Sabino Arana bere garaiko seme izan zen, eta hauxe da bizitzea egokitu zitzaion denbora. Sabino Aranaren historia Abando elizatean hasi zen Bilbok anexionatu baino pixka bat lehenago. Gurasoek, Santiago Aranak eta Paskuala Goirik izan zituzten 6 seme-alaben artean gazteena zen. Sabino, 1865ko urtarrilaren 26an jaio zen. Eta bere historiak gaur egun nolakoak garen ulertzen lagunduko digu. Hemeretzigarren milgizaldi amaiera honetan, esan dezakegu Bilbo dala hiria eta bere ondoan dauden elizateak, Abando, Begoña eta Deusto, dirala herriak. Elizateak, baina herriak. Eta herriak, naiz eta ondoko auzokoak izan arren, beste mundu bada. Gure Bilbo zan 7 kaleak, zan herri txiki bat. Naiz eta merkataritza bidez mundura irikita egotea. Bere konexioak, bere indarra, bere lana, bere bizimodua eta gizartea. Baina herria nahi dut esan zala, zatikan jendea hartu emana eta lotuerak txikiak zian. Eguneroko lana eta bizimodua baitere erresa, tankila. Genebara erbesteratu zutenean, Carlos Zazpigarrenak armak hartzeko agindua eman zuen, 3. karlistadari hasiera emanez. Hilaren 21an altxamendua agintzen dut Espainia osoan. Behera atzerria, gora Espainia! Sabino de Arana conocerá... Sabino Aranak azken karlistaldia ezagutu zuen, eta bere familia, Euskal Herritar gehienak bezala, karlisten kausaren aldeko agertu zen gerra honetan.
Sabinoren aita, Santiago, ontzigile entzutetsua izan zen Bizkaian. Eta beste esparru batekin ere lotu izan da Santiago. Hain pragmatikoa ez den esparru batekin, mundu idealistarekin nolabait esatear. Goitik berako karlista zen. Ulibarri generala bere ontzio lan gorde eta Carlos Zazpigarrenaren kausari diru kopuru oparoa eman ziona. Eta horrek, iparraldera emigrazera behartu zuen Arana familia. Frantziarrek errefuxiatutzat, kanpotartzat hartu zituzten. Ez ziren bertakoak, eta hortaz, erreakzioak egon zitezkeen. Betarrandarrek zuzenduriko Baionako ikastetxe hartan, harri-borroka latzak izaten genituen guretzat frantsesak zirenen kontra. Baina egiaz, haiek ere, gu bezain euskaldun ziren, gu espainiarrak ezkinen moduan, eurak ere ez ziren frantsesak, naiz eta orduan nik hori ez jakin. Ikastetxe batera joan ziren, eta han errefuxiatu askorekin bat egin zuten. Gehienak gerratik joandako euskaldunak. Geroago, Espainiako erresumara itzulitakoan, ikasketak baliozkotu eta Urduñako jesuiten ikastetxera joan ziren. Gazte baten edo gizon baten bilakaeran, adolescentzia oso importantea da. 12 urteak, horiek importante dira. Ia nola bitere, nortasuna iratzarri da persona batengan, eta adi dago zer sumatuko. Orduan nik uste dut, importanteak izan zirela Orduñako urte hauek. Pausoka ikusten genuen zer nolako joerak zituen eta erromantikoak ziren oro bat, eza. Lehenik eta behin, mugimendu erromantikoa zera da, bihotzaren mugimendu bat, sentimentuaren mugimendu bat, arrazionalismoaren kontrakoa, aurkakoa. Gero paisaiarekiko bere txundidura baita ere, orduan hori Sabinorengan nabari da oso bortizki, sentimenduaren garaipena. Ameriketako konkista zela eta Hernán Cortesi gorespen egiten zitzaion antzezlan batean paperen bat jokatu zuela uste dut. Artean, ez zeukan garatuta euskal nazioaren kontzientziarik. Bai ordea herrialde galeraren sentimendua, menderatu sentimendua, inoren inposizio sentimendua, eta horretan gogoeta prozesu bat dago, bai bere baitan eta bai anaia zaharragoaren baitan ere. Mende hasieran, 19. mende hasieran, Bilbon, San Franciscoko konbentuan, Astarloak idatzi ban, Aintzineko Euskaldunen poemario bat. Eta poemario horretan manifestua da, manifestu politiko bat, zango genduke. Eta argi eta garbi esaten dau, hemen kanpokoak ez dau inoiz agintau. Eta ideia hori Bizkaiko batzar nagusietan zen tesis nagusi bat. Batzar nagusi hoiek desegiten dituenean, Cánovas del Castillok 1877an, fizikoki edo ikusten da, kanpokoak aginten hasten dela. Fidel de Sagarminaga, Bizkaiko aldun nagusiak, aginte makila apurtu zuen bere ondorengoak hartu behar zuen unean. Ura bizkaitarrek aukeratua izan beharrean, Madrilen izendatua izan zelako. Euskaldunak, galdu da gure izena. Endatanak dinue, ez tala gehiago euskaldunik. Mendi guztiak ikusten dira, dana gorri-gorririk. Herri guztiak bere, dana isili-isilik. Oso gaixotasun larri bat zuen, eta hori zelata oleazioa eman zioten, hilzorian zegoen. Gogoan duzu aita, eskolara etorri eta Sabinotxo, orain hil nahi duzu, galdegin zenidala, eta nik,
oraindik ez erantzun nizun xalo-xalo. Ez zela hiltzeko ordua sentitu nuen, bizi egin behar nuen, egitasmo bat bete behar nuen. Tiene una recuperación. Onera egin zuen, eta azterketak bukatu ahal izan zituen. Handik Lekeitiora joan zen, arrebaren etxera alegia, haren senarra medikua baitzen, eta sendatze bideari ekin zion. Hantxe hasi zen bere hizkuntzan eta bere herriko kulturan eta historian sakontzen. Hor badago tartean gero beste personai bi, abando bertakoak. Pedro Novia de Salcedo eta gero Aristides Artiñano. Horren liburuak segurazko ondo irakurrita zituen Sabinok. Beraz horrek izango genduke erentziak direla. Eta erentzia horiek garrabaitazio fuerte baduki beren izaeran. Ahosago jasotakoan, idatziz irakurritakoan, eta guzti hortatik berak egiten dago, refleksio bat berria, Bizkaiko Diputazioko buruzagiak, 19. mendean, ideia hori erabat argituta zuten, eta horregatik eraikitzen dute, erabakitzen dute Gernikan batzar nagusiak antolatzea. Hori da, azken batean, horregi deitzenako kultura politiko bat dagoela. Eta, Sabino Arana, kultura politiko horren ezagunda eta interpretatzaile. Guztiok garen moduan interpretatzaile. Gomutetan jak, neurean ailastantzu ba, 1882 urtien, goiz bat zuala, algarrekin bizok geure baratzan Bizkaian zorigestua zitxeten gaiendu ban. Nik, geure herrija, ordu baino guztiz ondo ez nezagu ban, baina euk, ire itxagaz, nire adila artesten eustakan. Gerora euskal nazionalismoaren ospakizun eguna bilakatu da Sabino Aranak nortasun nazional euskalduna bere egin zuen eguna. Garaiko bere hitzetan onelatxua adierazia. Bedeinkatua izan dadila nire aberria ezagutu nuen eguna, eta nire betiko eskerrona arroztasunaren ilunpeetatik atera ninduenari. Sabino baditu, bere nortasuna baditu zantzu oso erakargarriak. Eta bat da bere inbentzio zera hau, ez da, kapazidade hau. Esan dugu idazlea dela, eta idazleak izan ohi dira oso nola esan, pentsamendu azkarreko jendea izan ohi da. Eta imaginatzen du Euskadi bat, Euskadi libre bat. Hori da sekuleko pausoa ematen dena hor. Eta hor, nik uste dut, ez dela bakarrik pentsamendu burutsuen ondorio zerebral eta razional bat, da bihotzaren bulko bat, ez da? Eta imaginazioaren garrantzia azpimarratu nahi nuke ze honetan. Aberriaren inbentzio horretan. Sabino foruen galeratik etortzen da. Foruen sistemaren barnean badago diglosia egoera bat, hau da, euskara bera erabilia izan da erabili egiten da herriaren ikuspegitik. Sistema horrek bazuen bilakaera bat. Bilakaera hori etenda geratu zen 1876 urtean. Eta hortik aurrera etorri zen izan zen euskararen debekua. Bilbo aldean,
eta handiki edo Bilbokoen artean, pentsatu behar dugu Bilbo, 19. mendean, oaino, hiri euskalduna zen. Eta abandon zerrezanik berez. Gero, hizkuntza galduala eta gaztelera nagusiet ala, orduan fosilizatu egiten da euskararen ezagutza handiki horietik. Da norekin hitz egiten dabe, hitz egiten dute batek bat, neskamiekin eta txakurrekin. Txakurrekin beti euskaraz hitz egiten da. Telegramak euskaraz edo katalanez egitea debekatuta zegoen. Gaztelera zen hizkuntza bakarra ofizialki erabiltzeko. Euskaldungoaren datuak eleizetatik eta bataioetatik ateratakoak dira, beraz ez dira orain egiten diren inkesta soziologikoen antzekoak, baina bai emoten dutzu pista jakiteko nundi norakoa zan eta zenbatekoak esan daiteken zirela euskaldunak. Bizkaiko biztanlegoaren erdia baino gehiago. Normalean ondarrutar bat edo Sukarrietako bat, edo Durangoko euskaldun bat, edo Arratiko bat Bilbora etorten zanean, bere erdera traketzak barregurea eragiten eban. Eta euskaldunak elebakara ziren, baina tontoak ez, eta konturatzen ziren. Eta ikusten eben eurekekin hizkuntzak ez ebala gauzaskotarako balio, ez da? Ez ebala balio zeure burua defenditzeko kanpoan, ez ebala balio administrazioaren gana joateko, ez ebala balio lana bilatzeko. Claro, horrela ez duenean balio, zuk zer egingo dozu zure seme-alabekin. Alegindu daitezen erdera ikasten eta alegindu daitezen euskara ahazten. Hori izan zen urte askotako kontua ez da. Aita hil ondoren, Aranagoiri familia Bartzelonara joan zen bizitzera. Sabinok zuzenbide ikasketak egin zituen, baina euskara ikasten jardun zuen denboraren zatirik handienean. Handik gutxira argitaratu ziren El proyecto de Academia Vascongada del Señor Artiñano eta Gramática del Euskera Vizcaíno. La estancia en Barcelona. Bartzelonako egonaldian garapen pertsonala bizi izan zuen. Autodidakta hutsa zen eta garai hartako argitalpen ugari ezagutu zituen. Valentin Berriotxoaren gorpuzkiei egin zitzaien harreran ere parte hartu zuen. 1861 Tonkinen Vietnamen burua moztu ondoren, Bartzelonara ekarri zituzten Valentin Berriotxoa martiri, santu eta Bizkaiko patroiaren gorpuzkinak. Harrera egin ondoren, Sabinok gora Berriotxoa, gora Bizkaia eta gora Bartzelona oiukatu zuen. 19. mendearen bukaeraren eta 20. mendearen hasieran artean ikaragarrizko iraulia dago euskal munduan, bai literatur munduan, baita oroar kultura munduan, eza? Sabinorentzat euskara bera zen hizkuntza nazionala, eta hizkuntza nazionala izanik, hizkuntza nazional horrek duintasun bat behar zuen. Eta duintasun horrek ekartzen zuen Sabinoren ustetan, hainbat hitz, nunbait gaztelaniatik, nunbait latinetik, nunbait erromaniko mundu horretatik etozenak hortik kentzea, hoien truke sartzea izperri batzuk, eta izperri horiek orduko gizarteri zegozkionak izatea. Zer egin behar da euskara berri horrekin, ez da? Garbitu. Garbitu da egin behar dena. Erdaratik etorretako hitz guztiak kanporatu egin behar dira eta hoien lekuan euskarazkoak ipini. Aranagoiriren hitzak direla ekonomikoak, laburrak eta zentzu batean ikaragarri modernoak. Eta horregatik ere aurrera egin zutela. Euskadi zetarekin euskoa geralako eguzkitik gatozenak, euskodi euskoren multzoa, euskera euskoen era, euskoren hizkuntza, italianoa italiera, latinera, frantxera eta bar luzea. Txadona, Irola, Mokolua, Izparrangia, Urrutizkina, berba guzti horrek, berak bizitasuna emotearren
asmatutakoak, inventatutakoak dira, ezta? Txadona Eleiza, etxedonea, bueno, berak nahi ebalako euskera ez egien galdu. Eta gero nomenklatora behar daukagu, izendegia hor daukagu, beraz, hitzezko eta izenezko ekarpena pilo bat egin dut zazan, ezta? Iluntako ekatxak, etenez gero, bertan lo pozik egoan. Egun txoria ilun artetik, hasten da, egaz da egaz. Ez nora joan jakinaz, ez non dabilan gaixoa. Olentxe neuben arabil eriotzputzak, niri zeu ama kenduta. Noran aroian, niz horitxarrak ez dakit, holan bizi izan dagokit. Ama Paskuala zendu ondoren, Aranago hiri anai-arrebak Bartzelonatik itzuli ziren. Sabinok Bilboko Institutu Probintzialaren Euskara Katedra berrirako aurkeztu zuen bere burua. Katedraren asuntoa, badakigu 5 persona aurkeztu zirela, eta 5 horien artean ezagunenak Unamuno, Azkue eta Aranago hiri. Unamuno zen tituludun bakarra, lizentziatua. Azkue batxilerra zen eta Aranago hiri etzen ezer. Denek dakigu Azkueri eman ziotela katedra. Badirudi zerrikusia izan zuela bere alderdiko diputauren batek egin zuen lana. Hori Azkue berak onartu zuen eta salatu, Aranago hirik ere salatu zuen. Biak ziren oso garbizaleak, baina beren moduak arras diferenteak ziren. Biek ikusten zuten beharrezkoa zela euskarari eite tankera berri hori ematea. Horretan gauzatu zituzten euren aleginak, baina horretan ere norabide desberdinetik joan da ere, nire ustez biek puntu batzutan arrazoi osoa zuten. Cuando él empieza a salir... Liburuska bat idatzi zuen, Bizkaia por su independencia, 4 glorias patrias, eta bertan interpretazio historiko bat egin zuen. Idatzitakoak jende askoren arreta eta interesa piztu zituenez, afari merienda batera gonbidatu zuten Begoñako Larrazabal txakolindegian, bere ideiak azaldu zitzan. Larrazabalera joan nintzenean, orrialde batzuk irakurri nituen. Orri batzuk irakurri eta istilu itzela piztu zen. Bizkaiaren berpizteaz eta bizkaitarra izateaz mintzatu nintzen, eta aldarri honekin amaitu. Oiukatu nirekin, gora Bizkaiaren independentzia. Bizkaitarra, Bizkaitarra! Gamazok Nafarroko forua deusestatu du! Erosi Bizkaitarra! Lozorroan gaudela dirudi, autoritateek ez dituztelako gure nahiak zintzo interpretatzen, ez da nahi horiek ekintzetara eramaten ere, eta benetako Bizkaiko alderdia oraindik eratu ez delako. Handik egun gutxira, Euskeldun Batzokia fundatu zuten, 100 lagun tartean zirela. Hark lehen mezua eman eta ia berehala. Harrera ezin hobea izan zuen. 1884ko uztailaren 8an, Euskeldun Batzokia inauguratu zen. Irekiera ospakizunean, bandera berri bat jaso zen, ikurrina. Euskaldunen artean guztiz maitatua. El símbolo que él crea para... Bizkaiko ikurtzat sortu zuen banderak, gerora herrialde osorako hartua izan zenak, ikurrinak, gurutze zuria dauka, batez ere kristau ikurtzat. Del cristianismo. Kubako kolonian independentziaren aldeko lehen errebultak hasi ziren, eta Espainiak neurri zorrotzak hartu zituen separatismoaren aurka. Hori delata, sekretupean sortu zen lehenengo Bizkaiburu batzarra. 1885ean, Sabino kartzelaratu eta 2 astera Euskaldunen Batzokia itxi zuten.
Itxasondoko haize gesala marinelen bertsoa. Lehenengo lore jokoak egiten dira Donostian, eta horren inguruan, lore jokoen konsistorioaren inguruan, Euskal Herria aldizkariaren inguruan, Donostian jende talde nabarmen bat biltzen da. Hor sortzen da lehendabiziko prosa ez erlijiosoa, laikoak diren idazle multzo bat dagoelako, poesiari indarra ematen zaio, eta oro har Euskara bide berrietatik abiatzen da. Lau haizetara, lau haizetara, lau haizetara, Donostiatik Irunien. Handi pixka batera, Sabino Aranak Eusko Alderdi Jeltzalea sortzen du Bilbon. Eta hortik aurrera, Donostian zegoen oinarria, esan dezakegu Bilbora pasatzen dela. Burrizko bioz, arraiatua, gabertuen bersoa, zoa zurruti airean, lau haizetara, lau haizetara, lau haizetara, Bilbaotik Euskal Herrira. Bilbo, burdinaren eta itsasadarraren gainean eraikitako hiria dela esan liteke. Biak ezinbesteko elementuak dira Bilboren eta Bizkai osoaren hazkundea ulertzeko. Ontziak egiteaz gain, 1878an, Santiago Aranak Dike Lehorren elkarte bat eratu zuen beste enpresari batzuekin. Eta garrantzitsua izan zen, Euskalduna ontziolen aurrendari izan baitzen. Aranatar eta Salbeko astilleroak egurrezkoak egiten ziranak, metaleskoak bihurtzen dira, Euskalduna, Estonerbioiko astilleroak, sidurgia bebai etortzen da. El auge industrial. Industriaren goraldiak, Boluetako Santa Anan lehenik, eta Sestaoko Iberia fabrikan geroago, ezinbesteko mugarriak dira, 19. mendea amaierako hamarraldiek izan zuten aldaketa ulertzeko. Paisaia, ordu arte erakusten zen paisaia, aldatu egiten da. Egiten ditugu etxe ederrak, teatro berria, miserikordia berria, Arenala ordu arte portua zen, da orduan egiten dugu paseo eder bat gure burgesia bertan paseon ibiltzeko, egiten ditugu Larrinago kartzela, egiten dugu Unibertsitatea Deustokoa, dan aldatzen da, eta horrekin bizimodua. Paseoa Bilbon izan da derrigorrezkoa. Arenalean 3 paseo zeoten. Bat inude eta umeentzako, beste bat aristokratzantzako, eta bestea zubira eta zubitik jesteko. Orduan paseo hori zan elegantie, nik ondo jantzita, nire sombrillarekin, nire gizona bere makila eta sombreruakin, hori dana, zan hori erakusteko eta ikusteko. Modernizazioa heltzen da, kosmopolita da, eta horrek ekartzen ditu modak, Europan zehar dauden modak. Emakumezkoentzako, momentu horretan, Parisetik datoz.
Eta gizonezko jantzkera alderantziz Inglaterratik dator. Momentu horretan emakumeak enkorsetatuta dago eta atera behar du bularra asko aurretik eta ipurdi asko atzetik, ese bat bezala. Orduan, hori da modaren silueta momentu horretakoa. Gizonaren ezaugarri bat esan laike kapa edo txistera sombrerua. Kaletik jasotakoa euskal jantzian, baino ematen dula zuzarala goi mailako bat, jauna zara. Eta horregatik ebai, eitzeiten ari da nor zaran. Bizkaitik Bizkairako pasarte hori, ez da? Hori da, berak egin zuen lan bat, hain zuzen ere katedrako bere ikasleekin. Eta estreinua egin zen egunean, Aranagoiri joan zan bertara. Eta badakit ikaragarri gustatu zitzaiola, benetako teatro abertzalea iruditu zitzaiola. Hori dala eta ez dala, nik ez dakit ze elkarrizketa izango zituzten, baina handik gutxira, azkoe alderdi jeltzalekoa egin zen. Baina uste dut ez zuela 4-5 pase hilabete baino gehiago iraun bertan. Euren bizi guztian zehar, biak esango nuke txanpon bereko bi aldeak zirela, ez da? Hainbat eta hainbat prentza zegoen, eta orduan horlako aldizkariak, behar bada egun batean sortu eta handik 3-4 hilabetera amaitu, hurrengoan beste proiektu batean, Sabino horretan jardun zuen eten gabe. Baina idea zein zen, idea zen propagazioa, zabalkundea, idea berri hoiek herriaren gana eraman behar ziela. Eta nire ustez, esateaterako horretan Sabino neko modernoa da. Propagandista handiak izan ziren. Bilbon hasi ziren ideia zabaltzen. Euskaldunok baginela esanez. Existitzeko eskubidea genuela. Gure bizimodua geuk nahi genuen erara antolatzeko eskubidea genuela. Gainerako euskaldunak horretaz konbentzitzen saiatu ziren. Euskal abertzaletasunak garai hortan iturburu desberdinak ditu. Iturburu nagusi bat Sabino Arana izango dugu, baina beste iturburua, edo beste iturria, nagusia be, Euskal Herriakoena da. Horren guruan, Ramon de la Sota egin zen ezagun, baina 1888an hauteskundetara aurkezteko Bilboko barrutian, hor bi joera esango duke Euskal Abertzale hauek bat egingo dute, batasun horretan ja perspektibak, programak aldatu egiten dira, eta helburua da agintea. Emanda zabalzazu munduan 1888ko Foru Aldundiko hauteskundeetan, Sabino Aranak 4.555 boto eskuratu zituen Bilboko barrutian. Sabino ordezkari abertzale bakarra izan zen. Malgutasuna agertzea beharrezkoa zen Sotaren aldekoekin koordinatzeko. Adoratzen zaitu arbola santua. Kubako krisi koloniala zelata, Amerikako Estatu Batuen eta Espainiako Erresumaren arteko gerra deklarazioa izan eta gutxira, manifestazio patriotiko bat antolatu zuten Espainiako Erresumaren defentsan. Eta Espainiar nortasunaren aldekoek, beren gorrotoa Euskal nortasunaren defentsan zenbait urte lanean ziardutenen aurka bideratu zuten. Eta Sabino Arana eta Neba Arreben etxeari eraso zioten. Esos hermanos. Kastillatik, Andaluziatik, Galiziatik, Asturiastik jendea barra datorrela,
Eta, euskera lehen kalteturi bat zegoen, are aztuago dagoela, zukoratuagoa gertatzen dela, eta guzti horren olabit ere, bai, pizten du Sabinoren radikaltasun hori, joera hori, hori entzatartzekoa da, eta ulergarria da gainera, neurri batean. Orain da hori, dago jende asko. Jende asko da soinua, da aldakuntzak, da dana. Urreak liluraturik dauka bertako hiririk jendetsuena. Lasaia eta baketsua izanik, urreak bihotzaren bizkar sabela betetzen du. Merkataritza hiri hauetan urrea da begirada guztien iparra. Ura eskuratzearen baitan zenbatzen da zoriona. Haren jabe egiteko apurtzen eta desegiten dira bihotzaren sentimendu zintzo guztiak. Ez dakit bere erlijio edo humanismoagatik zen, baina ez zion bizkarra eman garaiko esplotazio egoera sozial gogorrari. Batez ere Bilboaldeko meategi eta siderurgiako langileek bizi zutenari. Orduko bizibaldintzak oso latzak ziren Bilbon. Okerrezpanago, Europako aurren artean heriotza tasarik handiena zeukan Bilboko Zazpikale eta San Francisco aldeak. Ez du behar, Bilbon lehen internazionaleko langileak antolatuta zeudela, eta beren elkarteak zituzten, eta elkar laguntzeko soziedadeak, langile bat, gaizorik zegoenean, eta horrelako. Sociedades de socorros mutuos, langileen elkartepe ugari zigoen, artisagoenak eta bar. Zentekan egiten dute lana goizetik gaberaino. Ez daukate etxeik. Gaur egun itziten dugu oe beroak, orduntzi egunero zeuskaten, hori izan bere bizimodua, oe beroa, aldakuntza, edo patroiaz bizi, edo gela batian, edo txabola batian. Miserablea dana, tristia, zein gehiago esan. Eta hori, etorkizun gabe. Nik uste dut gizonen bizitzan, etorkizuna ez baldin badaukazu, zertako bizi. Gero, seme alabak, hasiko ziren antxe bertan, launtzen eta lanian. Eziketa bat ere ez. Hoientzako ez egon segurorik, ez ospitalerik, ez zerrez. Ikusten zuten beste errekaren bueltan, jende opari, behintzet ondo bizizala. Behintzet, ez dut esaten goikoak, behintzet ondo bizizala. Hori oso latza da. Mila 1989an Alde Zaharreko Euskal Zentroa zabaldu zen, eta laster 1000 bazkide baino gehiago lortu zituen. Aldi berean, El Correo Basko egunkaria jaio zen, eta lehen aleetako batean Sabino konakoa idatzi zuen. Euskal Herri jatorrak ez du birsortu behar. Izan zenaren eta gaur egun denaren arteko aitortza bakarrik birsortu behar du. Eta garai hortan, zeuden beste gerra giro batzu, bai Kuban, bai Filipinasen, eta Miguel de Unamuno izango da 1907an, Jose Ritzal, Jose Martí, eta Sabino Arana, lerro berean baleude moduan, Espainian zerbait gertatzen ari da, haiegia, independentzia lortu dute, poetak diradanak, berrasmatu beharko litzatekeela, Espainiaren konzeptu, nazio bakarraren konzeptu hori. Testu inguru horretan, Sabino Arana joaten da, 1901 irailaren 16an egin zen Hendaian kongresu bat, euskaltzaleen kongresua, ortografia batzeko kongresua deitzen dana, ez da? Eta berak azaltzen dau, ze kontziente dan ortografia batzearen kontzientzia adierazten dau, esaten dau ortografia batua behar dala, beste baturik orduan oraindik esan ikusten, baina bai ortografia, ze bakotxak aleban moduan eta nahi eban moduan eta ekien moduan idazte ban, ez da? Ortografia batu hori egin ahal izateko halako pixka bat ahalak
baina ahal horiek geratu ziren utzean. Zergaitik? Katramilak egon zirelako, gatazkak egon zirelako, Sabino nahi zuen gauza batzuk, pixkat ezarri, beste batzuk ez zuten nahi, baina gutxienez horrek ekarri zuen gauza hon bat, eta da, iparraldekoak eta hegoaldekoak biltzea. El hecho es que un telegrama Kontua da, Estatu Batuek 1902an, Kubako independentzia aitortu ondoren, zoriontzeko berak bidali zuen telegrama, ez zutela inoiz bidali, eta espetxeratu eta epaitu egin zutela. Bere jarduera guztia politikoa izan zen, eta horren erantzuna beti espetxea eta errepresioa. Bilbotik etorren gizon dotore jantzi batek, ospetsua zen gizon batek, Sabino Aranak estimatu egiten eban jende euskalduna. Nik ezagutu nituen, nire aitite ezagutu neban ni umea nintzela hiltzan, baina gogoratzen dut asko berak esaten ebala, ni Sabino Arana ezagutu neban esaten berak, ezta? Eta hori esateban oso begiak oso dirdir jartzen jako zen aldi berean, hori esatebanean bakotxean, ezta? Nire begiak ernaditagoz, arrata hona begida. Oraintxe dobaz ibarretara, oraintxe barriz mendira. Aize gozua egun ontako, eguzki jaten diztira. Zeruan diran grazi guztiak, jatorkuz Euskal Herrira. Hemengo bizimodua, Busturi, Sukarrita inguru honetan, bizimodu bikoitza ez da baserri girua bakarrik. Baserria zeuden, baserri hau, baserri ederra, handia, eta lur saio honek oso aberatsak ziren nekazaritzarako, baina hemengo jendeak 18. mendean, 19. mendean, itxasoari lotuta dago. Hemengo jendearen ikusmira, itxasoak ematen dauen urruntasunak, da, moten dauen, gaur egunean esango duke, globalidade horretan ohituak ziren. Euskal nazionalismoaren zabalkundea, batez ere Bizkaian, Bilboaldeko klase aberatseko gaztei zortzaien neurri handi batean. Mendira joaten zirenei hain zuzen. Mendigoizaleak herrialdea ezagutzera irteten ziren. Aldaketarik jasangabeko eskualdeetako ohiturak eta tradizioak ezagutzera. Berezko eta jatorrizko euskal kultura. Trena Bilbotik Gernikara 1888an heltzen da. Eta Busturira, Busturia Sukarritara, 1883an. Sabinok, Labairu historia Bizkaia irakurriko zuen segurazko, eta guzti horren ezagun salarabe, lotu egiten zuen iragana eta etorkizuna, eta, segurazko inguru guzti hauetaz, maindimindu zen. Bilbotarra ematen zuen txapela. Sabin hori askotan agertzen da txapelarekin, nik uste dut hori bebai, nahi dula herrikoiaren gino bat egitea, ez? Zatikan bera herrikoia da alde batetik, nahiz eta hiritarrean bizimodua bizi. Eskuetara apuntatu, higo poliki-poliki eta muturra ikusi bezain dazter, damba! Begi artean. Horre aurrean kanale dago, eta kanalera, bere lagunekin, basurden eizan, etortzen ziren, eta hor kanalen,
baita ere, ikurrina lehenengo eta behin Luis eta Sabinek alkarrekin erakutsi eben. Sabino ona etortzen zanean, lagunekin, baserrietan, gelak egoten ziren, Bilboko personentzako, Bilboko handiki eta Bilboko aberantzentzako, da abinan, antzadanez, horrelako Josemari bertako etxeko jaunak, horrelako gela zituen, hemen ezagutu zituen bertako alabak, abinako alabak. Eta alabetariko bat, zan Nikolasa. Ez dugu astu behar denboraldi horretan gerrate bat egon dela. Eta gerrate oso gogorra. Eta gerrate horrek ideologiak daukatzian. Orduan, hiritatik etortzen dira peligroak, liberalismoa, gauzez ezagunak, janskera berriak, fede falta. Orduan, gauz horiek ere bai, herritarrei pentsatzen dut, eziela asko gustatuko. Eta bere alaba bat, hiritar batekin eskontzeko hori dana hor egongo zan, presente egongo zan. Bilboko egunkari batean, antzadanez, azpeko jaietan, Santiagoko jaietan, alkarrekin zeudela eta bar, agertu zen notizio hori kritikatzeko beren hartu emon hori baserritar batekin. Sabino Aranaren jarraitzaileen artean eztabaida biztu zen, ia eskondu behar zuen, ala ez. Maisu batek, gidari batek, horrelako eskontza bat egitea edo ez, zegoen zuten batzuk ondo ikusten. Bilbao, Diputación Provincial de Vizcaya, 21 de diciembre de 1899. Mi amada Nicole, ayer y hoy hemos hecho mucho ruido en la Diputación. Los vizcaínos han silbado a otro diputado y le han exigido que salga a la calle. A mí, en cambio, me han aplaudido mucho y algunos han gritado ¡Viva el diputado Arana! Tengo muchas ganas de ponerme bien de salud y volver a Sucarrieta contigo para seguir con los preparativos de la boda. Seguro que vamos a ser muy felices, unidos para no separarnos más. Después de casarnos, nos volveremos a ver con mucho más gusto, satisfechos por haber hecho algo por la patria y honrados por todo el mundo y con méritos delante de Dios. Siempre tuyo, Sabin. Sucarrieta, 11 de junio de 1900. Mi amada Nicole, tanto el padre como la madre están muy fuertes y alegres. Siempre les he encontrado así desde que tú te has ido al colegio. Con estar en Aviña o en Iturburu ya estoy contento, aunque me encuentre solo. Tanto me recuerda a ti este paraje, tanto me trae a la memoria. Tengo que ir donde tus padres para figurarme que estoy más cerca de ti. Cuando fuimos a visitar a la patrona de Vizcaya, a Lourdes, y caí muy enfermo, lo primero que pensé fue en el Sagrado Corazón de Jesús. Por favor, cuando vayas a rezar, pídele que sea grata a sus ojos nuestra unión, que sea para gloria suya y bien de nuestras almas. Tuyo, Sabin. Gutunetan agertzen da, bera dela, bere emaztearen, edukazioaren, hezkuntzaren gidari eta arduraduna. Bere emazteari esaten dio erdera ikasi behar dula. Zergatik ikasi behar du erdera? Berak ikasi du euskeraz. Orduan, harremanetarako badak euskeraz. Erakusten dio erdera, zetekan horrekin nahi du bere soziedadera ekarri. Burgesiaren ikuspuntutik emakumea etxean egon behar du, etxeko gaietan.
eta etxeako giro horretan, eta ez da giria langile moduan. Baina hemen kostaldean, emakumeak lan egiten dabe, eta hori da gauzarik arruntena. Cárcel de la Rínaga, Bilbao, 8 de junio de 1902. Mi queridísima Nico, si estuvieras aquí en Bilbao, creo que estarías más animada. Por ahí, por la aldea, la gente no entiende estas cosas y se asusta de cualquier tontería. Aquí, en Bilbao, la gente ya comprende más todo y se forma siempre una idea más acertada de todo. Hemos decidido, Luis y yo, que Aingeru Zabala Condaño sea quien me sustituya al frente del partido. De todos modos, ya sabes que voy a estar aquí por poco tiempo, que voy bien de salud, que estoy tranquilo y contento. Betiko Zeurianas, Sabin. Bigarrenez kartzelan sartu zutela, artikulu bat idatzi zuen La Patria egunkarian, larri eta trascendentala izenburupean, eta bertan, Sabino Aranak, Liga de Baskos Espainolistas alderdi politikoaren sorreraren berri ematen omen du. Sabino Arana ez zen intelektual espekulatibo bat, Sabino Arana gizon politikoa zen, eta nahi zuen boterea ukitu eta boterea eskuratu. Zertarako, hori, Euskadi askatzeko, bere zera, bere xedea. Horun, ontarako jabetu zen bere praktika politikara doan bide zea da, malgutzen doa bide hori. Eta hori ikusiko dugu gero bere azken unean, Sabinoak, ematen du algo girabuelta bat ematen du bere pentsamoldean, esanez hori dela, koherentzia baten baitan ematen dela zer hori, jarrera hori. Erabateko sakrifizioa egin zuen. Ez diot bizia ematea, gerora oroitua izatea baizik, eta ez bakarrik idealista bezala interpretatua. Sakrifiziorik guztizkoena iruditzen zait. Eta niretzat, Sabino Aranaren ustezko garapen espainolistaren gauzarik aipagarriena. Eta nik uste, idatziren batean adierazi omen zuenak definitzen duela ezin hobeto. Ni espainiar izan naiteke, ez da kainoikadaka ere. 1902ko azaroaren 7an egin zioten epaiketa. Daniel Irujok akusatua defendatu zuen, esanez, bere herriaren zoriontasunaren eta ideal baten alde lan egin zuen gizon zintzoa zela. Absolbitu egin zuten. Garai hartan, ez zegoen Adisonen gaixotasunarentzako sendagairik eta bere osasunak okerrera egin zuen. Sabino Aranak, San Antonioko hondartzaren aurrean esirita eman zituen bere azken egunak, Nikolerekin batera paisaiari begira. Auztoragarria da. Eta geurea da gainera. Etorriko da zure soa seriotza, gorlo gabe. Esan nion, gorpua inolako baimenik gabe hilerri batetik bestera eramateko gaurik aproposena urtezar gaua zela. Gorpua, 1989ko urtarrilaren batean, goizeko lehenengo orduan ateratzea erabaki genuen. Notarioak kutxe ireki eta gorpuzkinak eta ikurrina bat aurkitu genituen. Ikurrina nahiko egoera onean zegoen. Jakinen dugu egun hartan oitzaropen, bizitza zarela eta ezer eza. Guztiontzat du eriotzak zoa zorrot, bakar mutu leizera jeitziko gera. Urratuko da espainertzien keinua, aurpegi arrotza leioaren ondoan. Usadioen guneak desitzuratuz, biluztasuna nagusitzen denean. Jakinen dugu egun hartan oitzaropen, bizitza zarela eta ezer eza.
Guztiontzat du eriotzak soa zorrot, bakar mutu leizera jeitsiko gera. Jakinen dugu egun hartan oitzaropen, bizitza zarela eta zereza. Guztiontzat du eriotzak soa zorrot, bakar mutu leizera jeitsiko gera. Gernikako arbola da bedenkatua, Euskaldunen artean guztiz maitatua. Gernikako arbola da bedenkatua, Euskaldunen artean guztiz maitatua. Eman da zabalzazu munduan frutua, adoratzen zaitugu arbola santua. Eman da zabalzazu munduan frutua, adoratzen zaitugu arbola santua. Araua da lehendabiziko markatzen duena, ez decir, etxian emakumea zergatik gelditzen da. Fede kristauak esaten du emakumea kulpable dela. Pekado original, horti dator. Orduan, emakumearen liberazioa arte, emakumea dauka pekatu hori bere moralean gainean, eta moral horrek esaten du arauak markatzen ditu, eta arauan horren, niretzako normala da, emakumea etxean gelditzea, nik ohituta daukat, ohitura hori jaso dut, baina lehendabiziko araua da. Hasteko Sabino Aranaren figurarik gabe ezin daiteke ulertu, nik esango nuke 20. mendeko euskalgintza. 19. mende ondarretan, 20. mende hasierako euskalgintza ezin daiteke ulertu. Sabinok asmatu zuen herri kontzientzia bat. Eta herri kontzientzia horretan oinarrizkoa zen hizkuntza, euskara. Sabinok asmatu zuen herri kontzientzia batu bat, lurralde historikoetatik gaindi formulatzen zuena lehendabizikoz Euskal Herri edo Euskadi baten izaera. Aranagoirik badu arrazoi bat, batetik ez du askoren ezagutza, baina bestetik badu arrazoi bat. Neologismoak egiteko asko baino lehenago. Ez du uste Aranagoirik euskara bakarra denik euskaldun guztientzat. Aranagoirirentzat euskarak daude. Bizkaierazkoa, gipuzkerazkoa, lapurdiko euskara, hau da, euskalki bakoitzak bere baliabideak erabili behar ditu eta horrekin moldatu behar du. Eta bizkaiera da berari dagokion euskara momentu horretan. Euskal Herrikoen artean, azpimarratu behar dira, Kuban jaiotakoak. Hor daukagu adibidez, Francisco Ulazia. Izan zena, buruzagi argia, beste formazio batekoa, Kuban sortua, eta gero Bilbon hesia, eta mundua beste modu batera, ikuspuntu liberal batetik, Euskal Herriakoak, bere izena esaten duen moduan, Euskal Herrizale ziren, eta Euskal Abertzaletasun mota indartzu bat sortzen zuten Euskalduna izeneko agerkarian adierazten zena. Beraz, horrek lehiakorre ziren. Garai hartan, bereizketa nagusia, eta berak Sabinok bai holan idatzita zituen, bereizketa bat zeuden alde batetik zeuden liberalak, eta beste alde batetik agertzen dira talde katolikoak. Eta hori zan
bereizketa nabarmen bat sistema politikoa edo iritsi politikoa hiltzeko moduan. Sabinoren garaian foru osteko egoera depresibo horretan ezagutzen dau Sabinok euskaldun mundua, eta kontutan hartu behar da, gainera, industrializazioa datorrela labe garaien eskutik bati bat, baina hori baino zabalagoa zena, Bizkaira, eta orduan mundu bi horren nolabaiteko distantzia eta zuloa zertan kokatzen da euskarari dagokionez. Begira, labe garaietako inguruan datorren industrializazioarekin batera sortzen da eta indartzen da euskal enpresaria du edo enpresa gizonak, gizona zirelako gehienak, edanak ez esatearren, enpresa gizonak ziran burgesia goreneko burgesia pertsonak. Hoiek egozan lotuta ustezko modernidadearekin, euskara ikusten eben mundu inkultuarekin, atzeratuarekin, lotuta gehiago, eta hasi ziren, eta horrela kontatzen dabe ordungo kronikek, eskatzen euren enpresetan lan egiteko langileak erdera jakin behar dela.